hau ez da bakarrik ondarea berreskuratzea, ez? Kanpamento hori bunkerrak garbitzea eta bunkerrak ateatzea lurretik argira da. Ez da bakarrik ondarea berreskuratzea, baizik eta memoriaren konpromisoa berreskuratzea eta sendotzea. Eta ni horregatik nahi nuke, esan nahi nioke gaztei zorionak eta eskerrik asko. Zorionak haien konpromiso sortzeagatik, ez? Eta eskerrik asko azkenean guri memoria ez da iraganeko gauza, etorkizuneko balorea da, eta hori mundu horretan gerrarekin, Gazako gerrarekin, Ukrainiako gerrarekin, ultraeskuindarren ahotsak asko entzuten delako, importantea da, oso importantea da, gazteak memoriaren antortza, memoriaren zua hartzea, eta bueltatzen direnean haien etxera, haien gurasoekin, haien lagunekin, hau kontatzea, ez? Azken helburua da, gizartea eraikitzea eta hortako memoria kritikoa behar dugulako. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.